Gero, eta hiriarten ondoren beste txintxarri bat. Gure harituzeko lehen da jakari jautsi eta burrarria Mikel Artolak jarte batzua. Bueno, ordenana aurretik esaten ez dela propio hilen. Atxalde guzti pasaet eta alpen berri baino. Mendik esaten beti laxarte ematetela, beti gaixo dute naizelako. Eta laxarte batu bertso batzuk auzoko edari zale bati, beakona ditzizion, mozkor bati jarritakok. Eta bertso eta ba, kristonak esatizkio mozkor horri, eta ba, ez dakit, ba, esate jo, asto beltzan ondoen lotu behar dala, eta ez dakit zer, eta gero bukatze hori sorta esan ez, ba, haundik esan dizkiola, baino mindu aldin bau, ba, barkatzeko. Bordun, ba, nahi mozkor horrek pena matezian, hola, goatzen ditzen, hiri hortekin daula, eta... Pentsatzen nuen, ba, mozkorran alde ez joze esan behar zeula. Ba, orduan, laxartek seiko motzen zeuzken, eta nik seiko motzen, ba, bertso batzuk jarri nituen da. Nik nola oso ondo ez duten kantatzen da, gara zeri ilusio ondo ez jezio da. Bea kantatu baino, bale? Sortzen